Urtean zehar, Garraisko portutik 1000 gazte edo heldu pasatzen dira. Portuan, 10 txalupa txiki daude. Horiek alde batean, beste zatian egoten gara gu gazteok salto egiten konponbidetik, baita karretera amarekin eta beste abar salto. Kontraezinak dira bertan pasatutako ordu guztiak, gertatutako anekdotak eta oroitzapen dira. Herriaren zentroan kokatuta dago, eta gazte jende guztia ibiltzen gara han bueltan. Palekin ibiltzen gara aurrera eta atzera, pelotarekin konen. Gazte guztiok elkartzen garen egoitu. Agia duta elkartzen gara. Porque aspira lo que quiero hacer. Alguna tendría algo que ver una. Hay algo o una gran parte. Azti, Zarautzeneko aldean kokatuta dagoen auzo bat da. Bertan, gol eta rugby zelaiak daude. Astebukaeretan, bertan gazte egon da partidengatik. Bertan kantina bat dago, eta mugimendu handia sortzen du.